Lili jauregia Zestoa udalerrian dagoen jauregi eta dorretxea da, 15. mendean gotiko estiloan eraikia. Erotxorik biharrezkero, horra nere mutila, bere mozua elurra data, zua bihozta Espainiak, bertan urturik biziko dira, nere bularra eta zainak. Lastur Izarraitz mendilerroaren bihotzean dago, mendi eta haranez inguratuta, nahiz eta itsasotik oso gertu egon. Natur eta kultur ondare handia duen harana da. Lasturko zezen plaza Euskal Herriko zaharrenetarikoa da. Garai batean, Betizu arrazako abereak erabiltzen omen ziren bertan. Eskatu bere amari. Maite zoragarria, biziro maite nazuna, galarraga kolore polita, nere begien zoriona. Zuzera nere bizitzaldi hau, argil betetzen dezuna, ilun guztien alaigarria, zuzera nere kutxuna. Denboraldiari amaiera on bat emateko, Larrañaga jatetxean bazkaldu eta umore honez itzuli gara etxera. Mendiko haize